Hartu lekuak, oso ondo, ze doktore gainera. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, eta gauza bera egin dezakezuzuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, eta ametan gire nahi adazik. Etxean kalean, lanean lagun artean, mendira joatean, eta hoeran zartzean. Egin ginen bizitzaren gabe, nortasuna eta izare. Bikaine, eh? Koazen aurrera. Ederra benetan, eh? Bueno, jo, zelako ikuskizuna eman duzuena, eh? Hainbeste txiri huelta eta pinu eta hainbeste gauza, ai ama. Ta, ze, esan diate, joan zaretela entxegatzera herri batea, ez da? Ze herritan entxegatu duzu, eh? Zubijana. Zubijana araño jun zaete entzeko akitea? Hombre, normal, leku asko izan beharko zenuke lleba, txiri huelta hoio guztiak egiteko, ez da? Bai. Eta zen muz joan dira entzeko bako, ondo? Bai. Eta posik eratu zarete, ez da? Bai. Ondo, ez? Oso ondo atera da. Bai, hoxe.